baldin bazaizuekin egingo diogu lehendabizi eskerrak emanez ona etorri zaretelako gure eskuren izenean eskerrak baitaren oski solasaldi honetan parte hartzeko gonbidapenari baiezkoa eman dieten gonbidatuei. Gure esku ekimenak itxez argia eztabaida herritarra garatzen ari da, dakizuen bezala, hirugarren saioa da, ni esen honetan egiten ari garena, apirilaren 22an, nazioarteko konferentzia izango da Ficoban, urrengo urtetako norabidea eta adosteko, elkarlanaren teklak jotzea da saio dinamika honen helburua, doinuak berritu behar baldin badira elkarrekin egiteko eta dantzarako aukerak zabaltzeko. Datorren ekainaren 8an 10 urte beteko ditu herri dinamika honek. Una egokia da beraz, arnaz luzeko hausnarketa hori egiteko, prozesu hori garatzeko eta aurrera begira urrengo urratxetatik haratago ere gogo eta pixka bat ere altxatzeko. Behin baino gehiagotan entzungo zenuten askotan behelainoan edo harrapatuta gelditzen garela, momentua dela, pixka bat begira da altxatu eta aurrera begira zer hausnartzeko. Eta etorkizuna argitzen laguntzen duen itxasargia da, hain justu ere dinamikaren izena eta metafora. Eztabaida honen oinarria, beraz, itxasargia, aldezale, hainbat osagairen inguruan egituratu dena. Subironatasuna, buru jabetza, lurraldetasuna, herriakordioak, buru jabetzarako bidean daude munduko beste herriekiko elkartasuna. Prozesuak elementu asko ditu, eta hoietan guztietan ekarpena egiteko gaur fundazioen ordezkariak. Elkartu zaizkigu, eta gu noski pozarren, solasaldiari ekiteko. Eta lehendabizi aurkeztu egingo dizkizuet gure gonbidatuak, beste aldetik hasita, Urko Aiartza, Telesforo Montzon Elaben izenean, arratsaldean Urko, eskerrik asko. Bere ondoan, Miren Azkarate Bilar, Sabino Arana Fundazioa ordezkatuko duena gaur, Miren, ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Sofakidea, oraingo honetan, Urko barkatu, Xabi Antza Olarra, Manu Robles, Robles Arangitze Fundaziokoa, kaixo Xabi, ongi etorri zuri ere, eta nere ondo-ondoan Irati Elizalde, gure eskuren eleduna. Irati, arratsalde. Arratsalde. Berehala sartuko gara ur sakonetan, itxasargiak argitutan, nola bait esatearren, baino hasteko gaurkotasunari iruditzen baldin bazaizue helduko diogu, labur-labur besterik ezpada ere zuen lehendabiziko gogoeta horren inguruan eskatu nahi dudalako, jakina den bezala, EAJ-ren, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen, Podemos iuren aldeko botoi esker, Errepublikaren bidea irekitzea eta erabakitzeko eskubidea aitortzea babestu zuen atzo Eusko Legebiltzarrak. Ez da lehen aldia, horrelako aldarrikapen bat egiten dena, Elkarrekin Podemos iuk aurkeztutako proposamenaren bidetik izan da oraingo honetan, esan nahi politiko handikotzat hartu da atzoko erabaki hori ordezkatzen duen gehiengoarengatik eta agian ireki lezaken bidearengatik. Hortaz, zuen lehenengo 5 zentimokoa, eskertuko nuke, labur-labur bada ere, kokatzen hasteko. Zurekin hasita, Irati. Itxas argi ez ari garen ez, hainbat kontu argitu dira. Atzo legebiltzarrean ikusi genuen irudi hartan, argitu da alde batetik, Euskal Herrian eztabaida ez dela monarkia la errepublika. Euskal Herrian Espainiako estatu ereduaren inguruko edozein eztabaida erabakitzeko eskubidetik pasa behar dela, derrigorrez. Eta zentzu hortan iruditzen zaigu positiboa dela, parlamentuaren 67%-ak olako akordio bat egin izana, norabide egokian doa, baina hala ere, guri tokatzen zaigu esatea ez dela nahikoa, eta bide beretik, baina aurrera egin behar dela. Guk nahiko genuke, lanean jarrai dezaten, eskubide dena lege bilakatzeko, eta urrats gehiago egin ditzaten, eta gauza bera nahi dugu legebiltzarrean, baina baita ere Euskal Herri osoan. Gehiengoaren borondatea errespeta dadin. Beraz, badauka esan nahia,
parlamentuaren gehiengo oso zabal baten akordioa da, baina urrats gehiago eskatzen ditugu. Xabi, zurea? Ni proposito bat eginda etorri nahi zonea, eta pensatzen nuen lehenengo interbentzioan ez nuela polemikarik egin behar. Eta, mira, polemikarik sartuko naiz. Ados nago Iratik esan duenarekin, ikusetan importantea dela gai horiek mahai gainen jartzea eta parlamentuako da egitea, ez? Baina nik ez ditugu gogoko ez legeko proposamenak. Esan egit, parlamentua daude legeak egiteko eta gerta egiteke ez behar bagertatzea, zehotzera arraroa eta ez legeko zerbait esatea. Azkenean herriaren ahotsa badielako. Baina uste dut Euskal Parlamentua baduela joera kompetentziarik ez duen gaietan, adibidez lehengo astean soldata minimoaren inguruan egin zuen ez legeko zea bat. Eta nik uste dut jartzen gintuela beste gizarte eragile batzuk posizio komplikatuan eta aste honetan atzoko adierazpena, ezta. Eta deno dakigunean gai hori ez dagoela organizazio politikoen debate errealean. Elkarren arteko debatean organizazio bakoitzan egongo da, ez dakit hori, ez. Orduan uste dala formula bat mugatu inbarko autozensura, automuga bat jarri beharko luketela partiduk ez legeko proposamenek. Bueno, bertxotan eta puntuka ari bagina aurreko puntuari helduta erantzun nahian, bai eta ez, legebiltzarrean ez legebiltzarkide izani, baina gobernuan nengoen ez legebiltzarrean 8 urte pasa ondoren, egia da batzutan eta geuk ere esaten genuen batzuetan erreza dela zeuk kompetentziarik ez daukazunean, batez ere Madridi begira eta ez legezko proposamenak egitea eta gauzak eskatzea eta behar badatzokoaz baino gehiago ari naiz beste batzui. Eta lata guztiz ere nik ez dakite mendik aterako da egunen batean lege egitasmo bat, lege biltzarrera iritsiko den edo ez den, baina uste dut atzoko irudi horrek eta atzoko adierazpen horrek berriz ere batzui, izarren bat ikusarazi digula, berriz ere dalako susperraldi bat eman digula, beste batzun erreakzioa berela ikusi dugu zein dan, eta gutxienez, niri behintzat eragin didan gogoeta da, hor dago, behar bada ez da, ez da titularrak hartzen dituen gaia, baina herri honetan badago eta legebiltzarrak ordezkatzen baldin bagaitu, herri honen gehiengo zabal batek nahiko luke eta eskatzen du, etorkizuna nolakoa nahi duen, esateko aukera izatea. Eta behar bada azkenean izango da oso monarkikoak gara, eta monarkia izaten jarraitu nahi dugu, eta gustora gaude Espainian, eta ez dugu besterik nahi, izan liteke. Baina erantzunari horren besteko beldurra dionak, eta 67-68ra bueltatu behar duenak, horrek ere asko erakusten du. Atzokoaz, nabarmendu da, ez zela lehen aldia, baino aritmetikoki behintzat mugarri bat dala. Kopuruei erreparatzen badiegu, botu kopuru horiek ordezkatzen duten herritar kopuruari erreparatzen baldin badiegu, hori, azterketa kuantitatiboa, nolabait esaterren, zuiko kualitatiboa ere eskatzen dizuet, urko zurea. Bai, bueno, nik aipatuko nuke, niretzako, ez da sekulako notizia, baina bergogoratzen digu herri honetan baditugula zuntzak. Zuntza nahikoa dagola horrekin zerbait egiteko. Orain, egin inber da. Odo nik ustez gogoratu digula, badago, baina nahi herri proiektu hori egin inber da. Bada euskagu, hor daude. Eta gogoratu nahiko nuke gainera, hemen di gutxia beteko dira 25 urte Irlandar foroa ere ikizanetik ere bai. Eta gogoratuko ez du herri lizarra gara etzire mantzuen. Orduan, zuntzak hor daude. Gehiengo nabariak hor daude, orain, hori ez da nahikoa, adiraztearekin, hori estrukturatu egin berda, horrekin zerbait egin berda, bestela, ez du zertarako alibidea honak, jende guztia ditu,
kontua da zerbait egite beraiekin. Eta nik uste hor dagoela. Niretzako pozgarria, baina bueno, nik uste dena postu gaituela, zeren eskeneko bola honetan lausotua zegoen hori, eta bueno, bergoratzen digu, hemen gehiengo bat dago horren alde. Maire etorri da. Maire etorri da. Hauxe zan beroketa ariketatxo bat, eh? Zeren gaur, eskatu dizu eguna da, gai potoloetan, eta aurrera begirakoetan bereiziki begia jartzea. Galdera globalei herri erantzunak. Eta baimena eskatzen dizuet, pasarte bat irakurtzen hasteko, kokatzen laguntzen duelako, printzipioz gurekin zerrikusirik ez du, ez da, ez garai hontakoa ez herri honetakoa ere, baino aski adierazkarria iruditzen zaigu. Dickens Britainiarrak idatzi zuen bideen historia eleberri historikoan holaxe hasten da. Garai onena eta txarrena zan, jakintzaren aldia eta buru gabetasunarena, fedearen eta fede gabetasunaren aroa, argitasuna eta iluntasunaren urtaroa, itxaropenaren udaberria eta etxipenaren negua. Dena geurea bezala eskintzen zitzaigun eta ezkenuen ezertxo ere. Denak zuzenean zerura gindua zen eta denak itzulipurdika inpernura gindua zen. Hitz batez, geurea hain mende ezberdina zen, agintari oso errespetagarrien iritziz, hartaz modu superlatiboan bakarrik mintzatu daitekela, bai onerako, naiz txarrerako. Garai, mende, arraro, bueno, 1849 garren urtean idatzitakoa da, eta hala ere gaur-gaurkoa dela edo ematen du, ez da? Hortzimoga politiko berriak zabaldu zituen garai hartan, garai hartako iraultzak eta bueno, parekotasunak ere aurki daitezke. Behin eta berriro entzuten ari garelako, guztiz berria den arau baten atarian gaudela. Ez dakitzen bat denbora egon daiteken bat atarian, atzera eta aurrera egin gabe. Baino, atarian gaudela behin eta berriz entzuten ari gara. Historiaren ispiluan begiratu dezakegu, balio dezake horrek, eta hortik abiatzea izan daiteke bideetako bat, naiz eta badakigun denborak ez diren berez errepikatzen. Aldaketa aldia da hau, eta badirudi gurean ere badela. Erronka globalak dira, ez dira soilik geureak, testu inguru zabalago baten ere ikusten dugu benetako eraldaketa baten zantzuak edo izan daitezkenak. Eta nun kokatzen gara, hoiei erantzuteko orduan, nundik erantzun nahi diogu, norkaragu, galdera global horien aurrean, geure erantzunak eskaintzeko. Bueno, iraganetik abiatuta, badakigu iraganak ez duela etorkizuna bermatzen, horretan alegintzean guri dagokigula eta orain egin behar den zerbait, dela, baino aldaketa aldei honetan, arriskuak eta aukerak beti oso modu telakatuan agertzen zaizkigu. Funtxean eta itsasargi honen helburua ere bada, galdera horiei ze erantzun eman nahi diegun elkarrekin adostea. Benedetik esaten zuen, ezta? Galdera guztiak edo erantzun guztiak bagenituenean, orduan galdera galdatu zizkiguten eta berriz hasi behar izan genuen. Bueno, non dago zuen ustez Euskal Herria galdera handi hoien aurrean? Esanten dugu behintzat herri erresilentea garela eta garai bateko erantzunetatik etorkizunarekin hizketan ari ote garen zentzua edo bildurra ere badugu batzuk. Nun gaude galdera global hoien aurrean? Erantzun berrien bila ala erantzun zaharrekin zerbait berri esanguran? Irati. Bueno, segurazki hasteko asmatu beharko genuke gure buruari galdera egokiak egiten. Bueno, orain ere badirudi garai ezegonkorrak direla, Dickens sekzioen bezala, zuk esan duzun bezala. Ziurgabetasun handiko garaia da, eta guk pentsatzen dugu gure buruari galdetu beharko geniokela, ba, bueno, zerk eragiten duen ziurgabetasun hori.
guk uste dugu, ziurgabetasunak zerikusia handia daukala herritarroi eta herritarroi burujabetza desjabetu edo espropiatu izanarekin. Esan dezakegu, gure bizitza bete-betean baldintzatzen duten erabaki asko Madrilen eta Parisen hartzen direla, baino, gure buruari, argazkiaren erdia bakarrik deskribatuko genuke hori esanaz. Iruditzen zaigu, hiperkapitalismo, basati hontan, gauza asko, erabaki asko non hartzen diren ere ez dakigula, ez? Eta zentzu hortan, guk erabaki dezakegu adibidez garbigailua ze ordutan jarriko dugun, baina ezin dugu erabaki argindarraren faktura zerutik egotea eragiten duten politika energetikoaren inguruan, eta are gutxiago gerran sartuko garen ala ez, kontuan hartuz, horrek eragindula ondorio askoz larriagoekin batera, argindarraren prezioa zerutik egotea. Ez? Orduan, guri iruditzen zaiguna da, burujabetza dela gakoa, ziurgabetasun garai hauetan, guri behintzat ziurtasuna ematen diguna burujabetza dela, eta guk burujabetza ulertzen dugu zentzu sakonenean kontinuum bat bezala, boteraz jabetzeko prozesu bat bezala. Eta horregatik diogu, etorkizunaren lema hartzeko garaia izan litekela. Eta hori da, azken hilabetotan, egin dugun eztabaida prozesuak utzi ditun sakoneko ondorioetako bat. Ez? Gure etorkizunaren lema hartzeko unea dela, eta horrek esan nahi du, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeaz eta gauzatzeko urratsak egiteaz gain, erabakitzeko almena ere irabazi behar dugula herritarrok. Eta, pixkat, itxasargiko metafora horri jarraiki, esan genezake, pixkat, hobeto ulertzeko, argi zuri, gorri eta berdeak pizteko garaia dela, eta, koloreak ez laizzer izango dugu aberri eguna, baina ez diote derrigorrez ikurriñari erreferentzia egiten. Esan nahi dena da, argi zuriarekin guk irudikatzen dugu burujabetza formala. Gure etorkizuna erreferendum bidez erabakitzea. Hori da gure eskuren helburu nagusia. Helmuga horrek baditu tarteko geltokiak ere. Adibidez, Europa mailan argitasun marko bat arautzea, EAN edo Nafarroan estatus politiko berriak arautzea, edo Ipar Euskal Herrian erakundetze prozesuan aurrera egitea. Atzo bertan aipatu dugun, ez? Akordio hori bera, hor kokatu genezake, aurrera pauso bezala. Baina argigorriak ere badaude, eta seguraski argigorriak ere piztu beharko genituzke, gure herriaren burujabetza gabeziaren ondorioz aske garatzeko muga eta oztopoak ere baditugulako eta etengabe azaleratzen direlako. Eta seguraski zuetako askori burura etorriko zitzaizuen, azken aldian hizkuntza irizpideen kontra egon diren sententziak. Iruditzen zaigu, sententzia hauen aurrean, oztopa hauen aurrean erreakzionatu beharra daukagula. Euskalgintzatik harago, gainera, ikusten dugu involuzio bat gertatzen ari dela. Egia da, Nafarroan aurretik ere bazetorrela. Badirudi orain EAN ere indartzen ari dela. Eta guk ulertzen dugu politika publikoen aurkako eraso larriak direla. Euskerari dagokionez, gizartean dauden adostasun zabalekiko erabateko mesprezua adierazten dutela, eta horren aurrean ere aktibatu behar garela. Horiek lirateke argi gorriak, eta amaitzeko argi berde esaten diegu, zenbait kasutan epai judizialen bidez berunezko arresiak jartzen badizkigute ere, guk uste degulako badirela beste arresi batzuk ere, ez? Mentalak, ez? Gure buruan dauden arresiak. Iruitzen zaigu daukagun subiranotasun mugatu hori, daukagun soberania igatu hori, ez dugula bere osotasunean erabiltzen. Eta eremu eta lurraldez lurralde, ekin beharko geniokela burujabetzeari. Burujabetza materialari argi berdea jarri behar diogula, eta arlo-zarlo, burujabetzaren alde dauden eragilekin elkarlanean egiteko apostua egiten dugu guk. Iruitzen zaigulako, erabaki burujabeak muturreraino ere eraman behar ditugula. Orduan, guk egiten duguna apostua da espazioak irabaztea, eta berunezko arresietaraino iritsi arte behintzat muturrera eramatea. Gainera, sinestuta gaudelako, hori egiten badegu,
seguraski arresietara iristen geranean arresi horiek botatzeko edo gainditzeko giarra gehiago izango degula. Beraz, hori da pixkat gure gustu. Etorkizunari begira, galdera global horietan interpelatuta sentitzen dira herri guztiak, ez dute ordea, galdera horien ezabaidan parte hartzeko eserlekua ziurtatua eta gure kasu ere izan daiteke hori noski, aipatzen duzu ez bakarrik galdera horiei erantzun baizik eta zein galderari erantzun nahi diogun erabakitzeko eta aukeratzeko ariketa egin beharra dagoela. Xabi, nun kokatzen gara? Galdera global horietan herri gisa. Galdera handia da. Nik goizero ariketa bat egiten dut, La Vanguardia gazeta, periodikoaren azkeneko horrian dator beti, entrevista bat, eta Kataluniatik pasatzen den jente interesanteari, egiten diote egunero oso entrevista interesanteak, ez? Eta, bueno, nik perspektiba hortatik, edo horrek ematen dizun begiradarekin, ba, askotan pentsatzen dugu gehala beste mendebaldeko beste edozein herri bezalakoa, ez? Erronka handia dituna, ez dakit, azelerazio zientifiko-teknikoa, o aldaketa klimatikoa, energien krisia, materialen krisia, edo bioetikaren eremuan, ez dakit galdera ikaragarria ditugu eta gaude kokatuta, ba, eremu geografiko, fisiko batean, nun erantzun globalen eraikuntzan parte hartzen dugu gure neurri txikian, herri txikia garelako, ez? Baina nik esan nuke hor gaudela, bueno, bilatzen bideak erronka hondekin, ez? Ez dut uste gaizki kokatuta dagoen herri badeanik, ez? Baina aldi berean gugea herri menderatu bat, gugea da nazio zapaldu bat, ez? Eta horre baditu ondorio propioak, demokraziaren kalitatean, autodeterminazio eskubidean, ez? Hoi edo zer esanik ez, aipatu dugu. Dan bezala, ba, hizkuntzaren eremuan, kulturaren eremuan, sozioekonomiarako tresnatan, gizarte segurantzarik ez dauko, adibidez. Ez? Edo baita ere giza eskubidean eremuan, ez? Estatuen biktimentzako zer, ez aitortza. Memoriaren bueltan zeo zer egin idanea, oda, herri menperatu bezala, baditugu erronka batzuk. Esango nuke, horro bat ditugula erantzunak, edo bintza badakigu, ze behar degon, ez, eta esaten erabat azduz dodenik, baina bi patxaron hartuta egingo den duk, ez, zerrenda bat errez, eta hartu gabe ere bai, eta hirugarrenik esango nuke bukatzeko gu ere, eta herri menperatzaile gara, esan nahi dut, gu eremu geofisiko, geostrategiko konkretu batean gaude, gu otanen barruan gaude, gu herrialde aberatsa gara, nahiz eta aberastasun hori ondo banatuta ez egon, baina aberatsa gara, eta aprobetsatzen gara, beste herri batzuekin, beren baliabidetaz, beren baliabide materialak, edo beren personataz, eta gure zar, gure etxekoak, kanpoko jendeak, eta beste nazio batzutako jendea zaintzaitu, oso modu merkean, ez? Orduan, bueno, ba, hiru dimensioietan beste edo zein bezalakoa gara, baina herri menperatua gea eta menperatzailea gea, ba, bueno, dialektika horretan, baina uste debate hau bigarren atalean dijola, eta horretan zatokonduko dugu. Polemika ez eragiteko asmoarekin etorri da. Baina ekarri da gai eta eskertuta noski dimentsio horiek irekitzearena, ez da? Ze esaten dugunean nola nun kokatzen garen galdera horiek egiteko, nun kokatzen garen gure konplexutasun guztiarekin ere eta ez soilik dimentsio bakar batean, ez da? Ze bestela galderak egiteko eta bereziki erantzunak aurkitzeko ere litzateke ariketarik zintzoena izango. Miren, zure erronda. A ber, asko gustatu zait nola planteatu duzuen Dickensen pasarte hori eta esatea orain arte hainbat kasuta badirudi atzera begiratu eta asmatu dugula horrek ez du jakina ezer bermatzen etorkizunerako, baina gaur nun gaude. Nik esango nuke hor adibidez ba, atzo edo herenegun ospatu genuen Agirre Lehendakaria zentroaren 10. urte urrena, eta hor egin dituzte kasu azterketak, ba, zer atera dan ondo, da, hizkuntza berreskuratzeko aleginean aurrera pausoak eman dira, oraindik badaukagu zer egina, baina
kooperatibena, bueno, hainbat gauza. Eta hoietan esaten zuten, bueno, begiratu eta guztietan bazegoela azken batean ikastolen eredua. Zer ikusten da proiektu hoietan guztietan? Ikusten da nortasun sendoa duen herri bat, identitate sendoa duena, hizkuntza aintzat hartzen duena, demokrazian sinisten duena, erresilentea, irauten dakiena, ez dakit, asko aipatzen zuten herenegun auzolana, elkarrekin lan egitea. Duan, nik uste dut, ez da orain arte egin dugunak bermatuko du etorkizuna, baina bai begiratu orain arte asmatu dugunean, zuntzak aipatzen zituen Urkok, ze zuntz izan dugu. Eta orain eskuartean ditugun erronka hoiei erantzuteko zuntz hoiek oso gogoan euki. Eta hori entzun eta hemen izango genituen galderak bueltaka nerabizkila, zuk esan duzu, aldaketak daueneko iritsi zaizkigu, hasi baino zerbait gehiago esango nuke. Eta euskal gizartea esaten denean edo euskal nortasuna esaten denean, Eusko Ikaskuntzak argitaratu du euskal nortasunaren 21. mendean ezaugarriak, Nagore Jauregi Zuriak ere nazio markagintza, eta hor ikusten dena, eta egiten diren tesietan, ikerlanetan, eta gaztei begira esate baterako, edo gaur ez gaztei begira bakarrik, hemen bizi den gizarte honetan, ez da 60., 70. edo 80. hamarkadan genuen gizartea, askoz jende gehiago daukagu, nortasun gehiago ditugu, hizkuntza gehiago ditugu, euskararen etorkizunari esate baterako, hoiei guztiak euskal identitatea, euskal nortasuna, euskal sentimentua esaten denean, eta oraindik ere galdetzen baldin badugu zu zer sentitzen zara, euskaldun ala espainol, gaur ikusten dut galdera horrek ez duela bere horretan balio. Hemen ohitu beharko dugu ditugun pertenentzia sentimentu bat baino gehiago izango dugula, eta azte azkenean mahingurutako baten esaten zuten, bueno, eta gure gazteak esate baterako etorkinen seme alabak euskeraz dakitenak, eta esan, eta zu euskalduna, eta ez ni ez naiz euskalduna. Bai eta ez, eta diaspora aipatu zuten ez nik ez dakit zuetatik zenbat egongo zen Ipar Ameriketan esate baterako zerak nabok edo hango euskaldetxek bilerak egiten dituztenean. Lehenengo aldiz joan nintzenean, benetan olako xok moduko bat zan ikusten zenitun Ameriketako estatu batuetako bandera eta ikurrina. Eta bi identitateak eta arro daude bietaz eta bi pertenentziak dituzte. Iparraldean badire euskaldunak, euskaldun eta frantses, eta bietaz arro daudenak. Hori ez da nik etxean sentitu dudana eta gero alabei transmititu didana, baina nahi dut hor identitate eta hizkuntzari dagokionez ere ikuspegi horiek, da nik uste dut, orain arte izan ditugun ezaugarri horiei eta ikusita gizartearen osaera nola aldatu dan, nola asmatu behar dugu, esate baterako, Europan eta oroar herrialde garatuak markatu dituzten garapen jasangarrirako helburu hoiei, hezkuntza kalitatezkoa baina guztiendako izango dena, pobrezia, bueno, desagerrarazte espaldin bada behintzat arrakala hoiek gutxitzea, klima aldaketarei aurre egitea, ekosistemak zaintzea, eta bar, eta bar. Eta hoietako erantzunak aurkitzeko pentsatu beharko dugu geure ikuspegitik, geure dimentsio honetan. Eta horretan dudari gabe autogobernuan sakontzea ezinbestekoa izango zaigu. Benetan erantzun sendo bat eman nahi baldin badugu. Eta azken ohar bat, beste polemika pixka bat sortzen gota, jai xilduko naiz. Eta hori guztia esaten dugunean, askotan esaten dugu, bueno, gobernuak, estatuak, ez da gizer, gutako bakoitzak, hemen gaur egun mai gainean ditugun galderei erantzuteko, gutako bakoitzak,
erantzukizun handia dauka. Eta esaten dugunean, berdintasunaren alde egin behar dugula. Etzaio eskolari bakarrik eskatu behar, ezeintzaiolako eskatu eskolari berak bakarrik berdintasunean ez deko. Hoiek etxean, kalean, lagun artean ikusten diran konportamentuak dira. Esaten dugunean, zaintzak, kanpotik datozen emakumeak, etorkinak, hoiei geuk egiten dizkiegu, edo ez dizkiegu egiten kontratuak askotan, geuk. Gaur egun legeak ematen du bidea, hoiek gizarte segurantzan altan eman, behar bezala kotizatu dezaten, esaten badioztu babeira sentitzen dut, baina ez da gizer, hori gutako bakoitzaren. Orduan esan nahi dut, baditugu erronkak behar dugu autogobernuan aurrera egitea, buru jabetasunaren helburu hori beti begien aurrean izatea, baina bitartean ditugun erantzun hoiei, ditugun galdera eta erronka hoiei erantzuteko gutako bakoitzak ere zeresan eta eginkizun eta erantzukizun handia du. Argi berdeak izan daitezke horiek ere ez da irati. Aipatu dituenak azken horiek esan, gutako bakoitzak argi berde edo bueno, beste kolore bat ere izan daiteke tartean, baina horrekin lotu du zaizkit aipamen hori Urko. Bueno, nik igual ez da polemizatzeko, baina kontrapuntua gareko. Barkamen askatu beharrik ez dago, ondo dago. Nik kezka batzuk plazatu gaitut hemen. Da, bueno, gero nik ustez kezka hori datuztela errealitatean azterketa batetik, eta nik uste gero bai saiatuko naiz, Monzonek aipatzen zuen utopikoa garaela abertzaleok, ez? Utopikoen positivismo hori jartzen, baina nik uste errealitatea gordina dela. Aipatzen zenun esaldi hori, ez? Erantzuna genitunean galderak aldatu izkiute. Nik uste gure aukerrago dela, galderak pilatu zaizkigu erantzuni gabe. Hau da, etxeko lanak pilatzen zaizkion herri bat da. Claro, kontua da, esaten da, kontua askotan, guretza zer da osasuntzu egotea herri bat. Ez? Zerekin konparatzen duzu. Sasuak aipatzen du, Euskaria minbizia jota gula, eta jende bat asaldatu egiten da. No, baina, niretzat osasuntzu egotea nazio bezala, joan dara gutxi Finlandian egon nintzen. Niretzat Finlandia da nazio osasuntzu bat. Jarri ezagun Danimarka, jarri ezagun Eslovenia. Konparatu gaitezen horrekin. Nun gaude? Pipia jota gaude. Pipia jota eta gure biziraupena kinkalarrian dagoena. Identitate bezala, nortasun bezala, kultura bezala bai. Finlandarrek bai dituzte erronka handiak, aldaketa klimatikoa, teknologia guztiak ekartzen ari dian aldaketa guztiak eta erronka guztiak, baina finlandiarrak dira. Eta finlandiar kultura eta identitatea sendo dago. Guk zukulako arazo daukagu. Gu gaude gutxiagotuta, kulturalki zarpailduta, zatituta. Gure identitatea ez dago inolaz ere segurtatuta. Nik uste horrek alarma gorriak piztu behar dizkigula eta nire sensazioa da, beti esan dugu, herria da gorputza eta hizkuntza da bihotza. Baina bihotzorre eta opedak eman dizkiona beti sistole diastole abertzaletasuna izan da. Eta hori nahiko apalduta daukagu. Nik uste, eta realitate horretan, eta sensazioa pixka bat gaudela, ondartzan egongo bagina ezela konturatu gabe sekulako olatu bat datorrela. Sekulako olatu bat dator, aldaketa demografikoa datoz, ez da hitz egin nahi horretaz. Baina urte gutxetan aldaketa handiak egongo dira, natalidadea berunz doa, baina demografia gorunz doa. Horrek erronka handiak ekarriko dizkio gure herriari. Estatua duten herri asko kezka handia dituzte erronka hain aurrean. Guk ez daukagula botererik, nola erantzungo dio horreri. Teknologiak emango dian eraldaketa guztiak, erlazionatzeko modua, espaziala izatetik aldatzen ari da, eta beste modu bateko izango da. Gu nola egingo diogu aurre. Itzulpen gintza eta torretatzen eraldaketa izugarriak, inteligentzia artifiziala, interneten gauzak, euskal identitatea, gure hortasuna nola kokatuko da hor. Ze gaitasun da dukagu hor datoren tsunami guzti horreri aurre egiteko. Tenik uste gaudela ondartzan, papizkoat konturatu gabe, olatu hori badatorrela. Eta ez dutukatzen gauza asko ez ditugunek egin, pila bat egin ditugu. Baina ezke horrein dela 19. mendean Engelsek ja kondenatu gintun eriotzera, eta hemen gaude. Bale, bai hori egia da, baina nola gauden oso konsienti izan behar gara, eta nik ustez ez gara oso konsienti. Aldiz, eta nik esan guketa, positiboa zer dan?
bueno, zerbait positiboa ikusteko, bueno, baina inoiz baino kontzienteagoa gera herri bat gerala. Eta segurazki mendetan herri izan gera orain baino gehiago, baina ez gehiago kontziente izan nazio ginala. Orain nazio kontzientzia hori badaukagu eta badaukagu gaitasuna eta inteligentzia martxan jartzeko, baina nik uste gaudela pixka lokartuta. Eta erronka izugarria ditugula, zuntzak hor daudela, baina hau ez dela debaldekoa, eta ez badagera espabilatzen, nire sensazioa da, ba sustraiak ere, aholduta ditugula, aholduta, nahiko asalekoa bihurtzen ari zaigula, bertzaletasuna, identitatea eta kontzientziari, eta ozen ari zaigula da, eraman dezakela, orduan. Nik uste, kezkat, pixkat, ez da pesimista izatea, baina errealismori maian gainean jarri behar dugu, erronkak izugarriak dira. Eta betikora gatoz, eta erronka horiei herri bezala ez badiego erantzuten, eta herri bezala batasunetik ez badin badiego erantzuten, zaila eukiko dugu. Oso zaila. Gehitu dakioke horri, eta ez da ere ja sekulako depresioa eragiteko, inundik, aldaketen bizkortasuna ere bai. Aipatu duzuen, bueno, radiografia honetan ere erritmoak sartu behar dira, ze ikeragarri azeleratu dira aldaketen erritmoak, maila guztietan, orain dela bi urte pentsa ezina zena, gaur egun sakeleko telefonoan daukagun teknologia bata, zeinak itzuli egiten duen alamuz, itzultzea egoki zaiona, eta ez beti eskatzen dioguna. Oda, denborak, ondartzan, egoteko denborak ere laburtzen ari dira dexente. Eta emozio gehiago jartzeko galdera. Nola esnarazi bi estaturen artean eta hiru realidade administratibo desberdo, lurralde administratibotan banatuta dagoen herri bat. Aipatu ditugun elementu hoiekin guztiekin, kontzientzia gero eta handiagoa, baino aldi berean ere, galdera berri hoien nahasmasean mugitu behar dena. Nola esnarazi, nola artikulatu? Bueno, hasteko zer beharko genuken, ez? Badakit ez gaudela hortik gertu, baino bueno, beharko genuke zazpilurraldeak batuko dituzten erakunde komunak eraikitzea. Uste dut hori esan beharra dagoela, gutxienez aspirazio hori izan beharko genukela. Guk gure eskun askotan, ez, hitz egin izan dugu, bueno, Euskal Herri mailan erreferendum bat ze erakundek deituko luke, ez? Beharko genuke erakunde bat gaitasun hori izango lukena. Eta, bueno, ariketa hori egin izan dugu. Ez? Erakunde horrek ze baldintza bete beharko lituzken. Eta iruditzen zaigu ezinbestekoa dela ordezkaritza demokratikoa izatea, izan liteke hiru eremutako parlamentuetako ordezkaritza, edo udal mailako ordezkaritza bat, udalbiltza klabean. Eta bestetik, iruditzen zaigu ordezkaritza demokratiko horrekin batera kudeatzeko gaitasuna ere izan beharko lukela. Orduan, iruditzen zait gutxienez aspirazio bezala izan beharko genukela halako erakunde bat sortzea. Gainera, urrun gaudenez, agian burtuazioa dirudi, baino ez da. Zen guk Europan ikusten ditugu euroeskualde bezala edo lurralde kolektibitate bezala eremu batzuk, mugaz gaindikoak, badituztenak halako eskumen batzuk. Beraz, ez da ere ideia ero-eroa hori. Orduan iruditzen zait norabide hortan urratsak eman beharko genituzkela, baino horra iritsi arte edo horra iristeko, horra gerturatzeko, badaukagula zer egina, ez? Eta hor lehen hitz egiten nun berunezko arresiez eta guk daukagun sentsazioa da, batzutan eremuek markatzen dizkiguten, ez? Zatiketa horiek oso barneratuta ditugula. Eta, eskumenak botere esparruak dira, azkenan markatzen dutena da, azken hitza nork daukan, baina horrek ez luke determinatu beharko, botere esparru horietatik harago, interes komun batzuen baitan, erronka partekatu batzuen baitan, lankidetzan aritzea. Ez? Are gehiago, gureak ez diren eskumenetan ere, eragiteko gaitasun handia izan dezakegu erakundeen bidez. Eta adibide bezala,
ba, Ipar Euskal Herria, ez? Euskal Elkargoak ez dauka inungo eskumenik bakegintzan, eta hala ere, gizarte zibiletik egin den bidean, ba, babesa ematen jakindu, ez? Orduan, bueno, daukagun kontzeptzio hori, ba, eskumenena, botere banaketarena, hori ere, iruditzen zaigu, pixkat malguagoa izan daitekela, eta seguraski uste deguna, baino, arago, ez, jun gaitezkela. Eta, bueno, pixkat, guri dagokigunez, herritarron planora etorrita, ba, ikusten deguna da lurralden arteko sinergiak eta lankidetzak areagotu behar direla. Herritarrok elkarren ondoan bizi gera, erronka komunak ditugu, etorkizuna elkarrekin eraikitzeko borondatea ere badaukagu, eta badago lankidetza, baino seguraski izan litekena baino askoz gutxiago. Ez? Autokritika hori egiten dugu, eta saiatzen ari gera hori indartzen, iruditzen zaigulako badaukagula hortan utxune bat. Eta pixkat lehen urko kaipatu ditu bihotz taupadak, ez da, bueno, iruditzen zaigu ez dela gutxi estekoa ere, ba, nazioztasun sentimendua indartzeak jokatu dezaken papera, ez? Eta zentzu horretan, ba, adibidez, aberri egunari begira, Euskal Herria bateratik egiten den dei hori, ez? Ba, bueno, noizbait, egun hau, elkarrekin ospatzeko baldintzak sortze horri begira, ba, guk horrekin bat egiten dugu. Eta bueno, guretik abiatuta ere, ba, bagabiltza, ez? Taupada hori berreskuratzeko ekimenak planteatu nahian. Seguraski jakingo dezue, ba, bueno, turra Euskal Herritik abiatzen den hontan, ba, dei egin degula, ba, bueno, hiru etapa horietan, ba, errepidetara gure aldarriak eramateko. Guri iruditzen zaigu, lorpen handia dela antolakuntzatik, bueno, esan izana, ba, PI Basketik abiatzen dela turra, eta ez, adibidez, Espainiatik, ez, hori ere izan ziteken, PI Basketik abiatzen da, baino PI Bask ez da Bidasoan amaitzen, ez, eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela, bueno, aldarrikatzea hemen badela zazpi lurraldeko herri bat, erabaki nahi duena, eta bueno, ba, aldarri horiek errepidetara eramatea. Iaz ere, ba, Pirineotako bidean, gako hoietan aritu ginen, ez? Guk mendikate bat argiztatu genuen, guretzako ez dena inoiz muga izan, eta alderantziz, iazko udan, baliatu genuen, bai katalanekin, ez? Euskaldunok batzeko, bai euskaldunok elkarren artean ere batzeko. Orduan, ba, bueno, olako ekintzei ere, taupada hori indartze aldera, ba, garrantzia ematen diegu, eta behar ditugula iruditzen zaigu. Realitate horretatik abiatuta, baino aztu gabe itsas argia piztu dugula urrunago ere ikusteko, gaurkotik abiatuta, baino argi horrek aurrera begirakoak ere bueno, ba, ekar ditzala, ez da? Jebi. Bueno, zakit. Netzako zazpi lurralde begiratzea eta galdera hondik egitea, zakit, sindikalista nazelako izango da, baina ni galdera honditako ez nago. Baina jo, nik uste dut, igual, asmatu genezakela begiratzen badigo nazio konsentzioa eta euskera adibidez auragoa diren eremuetan zer egiten nahi dana, ez da? Eta nik ikarriko nuke honea, ba, adibidez, iparralden egiten nahi dana. Egun hauetan betetzen dira 60 urte, enbata mugimenduak itsasuko adierazpena egin zuela, eta hori da izan zen, abertzaletasunaren hasiera iparraldean. Eta aurten, urte horren hori betetzen dalako, iparraldeko erakunde mugimendu abertzale guztik, edo bidia guztik, prozesua jarri dute martxan, 18 hilabetetakoa, duela hilabete batzuk hasi zena, eta datorren urteko aberri egunean bukatuko dana, ez da. Eta nahi dute transmisio bat egin, bakoitza bere erakundean, bere mugimenduan, pixkat urte guzti hau ez ere manduten, kontzientziarteko, eta gaztei begira ere bai, baina lanketa bat egiten ari dira, ea gai dien, identifikatzeko gai gutxi batzuk datozen urteetako estrategia eta rebindikazioa izango da. Duela 20 urte ariketa hori egin zen, batera estrategia sortu zen hortik, eta batera estrategian 4. zeren, laborantza ganbara, instituzionalizazioa, euskera eta unibertsitatea, horietatik bi oso borroka ondoren, ez?
lortu dira, laborantza ganbara lortu zan, oso borroka luzean, eta komplikatuan, eta gero instituzionalizazio bat, ez departamentu bat, baina mai instituzionalizazio bat. Eta hoain, denbora bat ireki dute, beste puntu batzuk. Ez helburu finalak, ez zazpiak bat proiektua. Autodeterminazio txikiak, edo bestera baten esan da, nazioa bidean, naziotasunaren bidean, interesgarriak, importanteak izan daitezken gauza jakinda, erakunde abertzale guztiek, ez da dela ados gauza askotan, posizio kontrajarria dituztela zenbait debatetan, baina hala ere, ariketa idena idea identifikatzeko, ez da, naretzako begiratu behar dugu iparraldea, eta ez modu paternalistan, baizik eta ikasteko, zera gian, ariketa hori guk ere egin daikeo, gauza handitan sartu gabe, edo sartu baino lehen, eta ez dakit, netzako motibo garria da. Miren? Nik bi gauza esango nituzke batetik, Xabik esan duenaren aritik, uste dut oso beharrezkoa zaigula elkarlana, ikuspegi partekatuak izaten alegintzea, bakoitzak egiko ditu, bere zeitasunak, baina uste dut zoru komun bat aurkitzeko alegina egin beharko genukela. Eta horrekin batera, egia da, eta neu naiz lehenengoa, definizioa euskaldun eta abertzale, baina gaurko gizartean eta batez ere gaztei begira, eta urkok aipatu du demografian ditugun aldaketak, etorkinen, nik uste dut behar bada unibertsitate mundua delako batez ere nerea, eta horretan ikerketan eta asko sinisten dudalako, eta uste dudalako erantzunak bide horretatik aurkitu behar ditugula, eta jendea ari delako horretan ikusi beharko genuke, eta iparraldea gaur periferia ere esango luke baten batek, baina egiten ari diren Nagore Jauregi Zuriak eta egindako ikerketetan eta Gasteiztik eta begiratu dute eta esate zuten euskalduntasunaren periferiatik nolabait. Eta hortik gauzak nola ikusten diren, nola ikusten gaituzten erdigunean gaudenok, nola lor daiteke hor euskaldun nortasun bat edo euskaldun identitate bat. Ez dut esango ja abertzale, ez dut hori esango, baina euskal nortasun bat identitate nazio baten, nazio bateko elementu zarela, eta behar badazuk baduzula beste nazio bat edo beste identitate bat, eta horiek partekatu ditzakezula, eta orain bizizaren nazio horretan lagundu nahi duzula eta aurrera egin nahi duzula, hori nola demontre lortu behar dugu. Eta Nagorek esate zigun, ikusita hor ikusten dela umetan lortzen dutela erdigune honekin konektatzea eta zenbait euskalduntasun edo identitatearen printze batzuk behintzat, argitxo dala, olentzero dala, marrazki bizidunak dirala, baina nera bezarora iristen diranean hori, eta uste dut hori ez dela Gasteiz periferia baldin bada, periferian bakarri gertatzen. Guri ere erdigunean beste horren beste gertatzen zaigula. Eta orduan, Gazte batzuk, bai, batzuk badakit berdin definituko dutela beren burua, baina hori zabaldu egin behar dugu eta nola lortu euskal nazio baten bateko kide zarela, ez esklusiboki, baina identitate partekatu hoietan hoiek nola identifikatu. Eta egia da, autogobernuan zati bat badaukagu, gero kompetentzia galamouz, eta mozten dizkitzute egoak edozein momentutan, baina beste askoz gara izailagoetan, Aitzol batek, Elbira Zipitria batek, Jose Maria Arizmendiarreta batek, asmatu zuten, lortu zutelako herri honetan zegon, taki zer hori, aneuk ere ez daukat erantzunik, baina uste dut batetik ikerketa, eta gero
asko jendearekin eta batez ere gazteekin, ba ez dakit, 35-tik berakoekin, 14, 15, 16, 17, 18 urtekoekin, asko hitz egin behar dela, entzun. Eta saiatu, beste eredu batzuk ematen, gogo eta egiten, ez dakit. Ni horrek asko kezkatzen nau, nun daukagun, ni gogoratzen naiz Donostian umetan, gutxi ginen, baina oso komunitate trinkoa ginen, laukatu, eh? Baina eutsi genion. Orain ez dakit. Eta horrek asko kezkatzen nau. Eta hizkuntzari begira, zer esanik ez. Urko, zure txanda, ez dut orain arte aipatu, baina zuen txanda ere izan daiteke, hor badabil lagun bat mikrofonoa eskuan duela, altxa eskua eta parte hartu, galdera eginez edo ekarpena eginez ere bai, eh? Bestela badakizuegu hemen ari gara, goxo-goxo eta barruran jo sartuta, baina zuekin ari garela azpimarratu ere eginin behar da, eh? Urko, orain zurea. Ba, nik bizkat Xaberrek zionari helduta, ez da? Netzako harrigarria da, azken urteotan gertatzen ari dana, herri honen etorkizunan sinisten dugun sektore politiko eta sozialen artean. Netzat harrigarria da. Batez ere 2011 ostetik gertatu da narekin, ez? Tezatezugu. Garai latzagotan gai ginen batasuna lortzeko, gai batzuen inguruan, eta azken bora honetan, edo herri aldatu diat, edo zer pesatu da. Ez da, nik ustez, hor ba, gola pixka bat, eta nik ustez, gu bezalako herri txikiak ez daukagula mantentzeka ikolako lujorik batasunik ez eukitzaena. Beste akuntua da, zenbatetan egon gogean ados, baina marretik laubean balin bagaude, ba marretik laubean gaude. Baina hori klabea da. Monzonek zaten zuen, askatasuna ez dugukiko indarrik ez badegu, eta indarrik ez dugukiko batasunik ez badegu. Eta hori buruan ez hartzen ez balin badegu bezalako herri txiki batek, ba jai, erronkak izugarria dira, eta niri kostatzen zaitena ulertzea da, oraindik, ba sektore politiko, sozial, sindikalek, nola ez degun lortzen gutxieneko, aipatu dugun zuntzoien baitan, ez? Gutxienez astearena, ba, xistori eraikitzen. Tetzaten, baina, eta hori, nik uste ezinbesteko dala, eta bestela ezingo diegu erantzun, ez betiko erronkei, ez datozten berriei. Hori ezinbesteko da, horregatik esaten nun atzokoa pozgarria da, baina, venga, berandu gabiltza. Eta ez dago arrazoirik orain, edo jarri dezala norbetik arrazoi funtsesko bat, orain dela 25 urte, posible zena ez izateko. Ba, ez dakit, nik ez etarkitzen. Da nik uste, ba, espabilatu gara daukagula. Horretarako estrategiak aipatzen ditugu behin eta berriro, ze estrategia erabili daitekeen eta hau ere Jon Sarasuaren adalen aipatu da beste arlo batean, eta berak esana da, estrategia bizioaren alaba da. Eta batzuetan uste izaten dugu estrategia ziaro umezurtza dela. Hortxe, hasten dela guztia estrategiarekin eta ez, aldez aurretik bizioa behar dugu. Estrategia asko ditu herri honek. Denetariko, amaikatxo, hiperdiagnostikatuta gaude eta gure burua hiperdiagnostikatzen bizio bezala edo hartuta daukagula ematen du askotan. Bizioa ordea, badugu, bizio partekatua sortzeko gaitasunik, badugula uste dugunok ere, nola egin genezakela baote dakigun, hori da galdera. Bueno, lehenengo urratxe izango litzake Urkok planteatu duen bide hortatik, ba bueno, bate egitea eta elkarrekin eseri eta ausnartzea, etorkizunera begira jartzea eta bueno, bizioa. Guk pentsatzen duguna da bizio partekatu bat eraikitzeko garrantzitsua dela gure helmuga zein den elkarrekin irudikatzea, baina baita ere bidea, ez? Bideak ere ematen digula, estrategia horretara hurbilpen bat. Guk konturatu gera askotan falta izan zaigula, bide hori argiago ikustea. Eta horrek ere sentiarazi digula arrakala handi bat, ez? Egungo egoeratik, ba, balizko, ez? Etorkizuna erabakitzeko ba, erreferendum horretara adibidez, ez? Eta horrek askotan, ba, paralizatu egin gaituela. Garrantzitsua iruditzen zaigu bidea
irudikatzea, eta gainera, haizu, lehen aipatu dut ze muga ditugun, ze oztopo gure buru jabetzan, baina elkarrekin esertzeko eta irudikatzeko ez daukagu inungo mugarik. Hori ez da delitu, ez digu inork debekatuko, eta nik uste ez daukagula inungo aitzakiarik, urkok esaten zuen bezala galderak pilatzen ari zaizkigu, eta eutxi beharko genieke. Ez? Bueno, iruditzen zaigu ariketa hori egin beharra dagoela, eta pixkat ba, galdera gurera, gure eskuri dagokion horretara ekarrita, ba, guk erreferendumerako bidean ikusten dugu badaudela aurretik ere egin beharreko beste urrats batzuk, ez? Gutxienez beste hiru bat geltoki irudikatzen ditugu. Eta bueno, ba, partekatu nahiko nituzke, ba, bueno, gu ere gako hoietan gabiltzalako, itxasargiaren bueltan, ba, pixkat egungo errealitatetik abiatuta, baino beste etorkizun batzuk irudikatu nahian. Eta bueno, ba, pixkat irudikatu dugu bide hori zein izan ziteken adibide gisa edo, bueno, ba, ontan pentsatzen hasteko. Eta iruditzen zaigu lehenengo urratsa litzakela eremu diagnostiko bat partekatzea eta helburu batzuk adostea. Hor gizarte zibila eta norbanakoak, bai adituak, bai arituak aritu beharko lirateke, eta uste dugu eremu batzuetan hori egin dela. Ez? Adibidez Eusko Ikaskuntzak, ba, hezkuntzaren alorrean alako ariketa bat egin du, liburu zuria, liburu berdea, egin dira alako ariketak. Orduan, bueno, hortan sakondu beharko genuke, eta bigarren urrats baten, ba, bueno, ja alderdi politikoek eta erakundek aukera izango lukete lurralde proiektu bat adosteko. Eta bueno, euren konpromisoak ere hartzeko, ez? Bide horri batekiko edo bueno, lurralde itun batekiko. Eta behin hori lortuta, ba, irudikatzen dugu hirugarren urrats baten etorriko litzakela, ba, lurralde kontratu bat edo estatus politiko berri bat. Bueno, hasieratik aipatu duan bezala herritarrak dira sustatzaile eta berme eta kontratu berri hori bozkatu behar dutenak eta onartu behar dutenak ere, ba, herritarrak izango lirateke. Eta bide hau eginda ere, badakit, oraindik erreferendum hori egiteko badagola jauzi bat. Baino gaur egungoa, baino txikiagoa izango litzakela iruditzen zaigu. Eta uste dugu hor egon daitekeela gakoa, ez? Aipatu duanaren antzeko ibilbide bat egitan eta paraleloki lehen komentatzen nun burujabetzarako argi berde hori aktibatu eta erabaki burujabeak muturreraino eramatea. Uste dut gakoa hori dela, nola egin une baten egin behar dugun jauzi hori aliketa txikiena izan dadin. Orduan, guri iruditzen zaigu beharrezkoak gako hoietan behintzat eztabaidan hastea, hau proposamen bat da, eta badakigu beste asko egon litezkela, baino goazen, ez? Honi buruz ere hitz egitera. Gaia, estrategiaren gaia. Baina, igual, Urkok esaten zuenaren ildotik daukeun giroa, daukeun aldartea, eta nik uste, nik uste oso urte autogobernuari begira, estatusari begira, urte traumatikoak bizi izan ditugula. Zen nik uste, Ibarretxe planarekin gertatu zana, Kataluniako estatutarekin eta konsultarekin, ostra, nik uste, jendeseak eta denok gauza batzuk ulertu ditugu, nahiz eta igual ez dugun ondo kategorizatzen, ez da? Ikusi dugu, Espainiaren aurrean, parlamentuak ez dira nahikoa, eta ikusi dugu gehiengo zabal bat mobilizatuta ere ez dela nahikoa, ez? Eta nik uste denok jaso dugula jipoi bat, traumatizatuta, ez? Parlamentuekin ezin bada, jendea mobilizatukin ezin bada, nola daiteke. Osea, eta bestetik, esaten dugu, jendea eta jendearen gehiengoa behar ditugu, hori argi dago, gehiengo mobilizatuak, eta zer esanik ez, azkenean erabakiak parlamentotan hartu behar dira ere. Esan nahi, eta legitimatu behar dira. Orduan, nik ustez, oraindik gaudela, ba, Kubler-Ross psikiatrak esate zuen bezala, gure dueloaren bost faseak betetzen, ni behintzat horrela sentitzen, eta uste dut, abertzale sumeak hori metabolizatzen aidala,
eta konturatu gea, hau, uste genduna, baina asko zer, zailagoa dela, ez? Orduan, ni hortik abiatuko nintzen, eta arrazoia dauke urko, urgentzia ditugu, hori horrela da, baina goza batzuk ezin die behartu ez da, ez dakit nola, nola esan, ez da? Orduan, nik uste dut, pixkat begira da Indiara botata, Gandhiri botata, ez? Igual gauza txikiak egin daizkio. Eta guk ez dakigu gure gatzaren martxa zein izango da. Esan egit, belaunaldi bakoitzak behar du bere polarizazioa. Identitate politikoa ere sortzen da polarizazioan. Eta gizartea desmobilizaturi baldin badago, argi dago, belaunaldi bat, ba, liteke, abertzaletasuna edo identitate politiko hori sortzea. Orduan, guk polarizazio hori behar dago. Baina polarizazio hori ez diteko, igual ez ditu gauza supera ondia behar. Igual gauza konkreturen batean zea. Berdin zait, funtzio publikoaren soldata, edo el número de mir, de los médicos, edo zein gaia hartuta, ba, Katalunian zerkaniaseko, rodaliaseko trena izan zen bezala. Ez da egit. Eta gero, hipotezia edo zein dala, soberanismoaren oinarria zabaldu behar dago. Niretzako hor bi estrategia jarritu beharko lirateki. Bata da politika publikoak, hau da, geroz eta gehiago naziotasuna lotu izan dadila balioekin, lotu izan dadila solidaritzarekin, justiziarekin, justizia fiskalarekin, horrelako gauzekin. Nik uste politika publikoek badauketela indarra nazioa egiteko, edo behintzat nazioa balio batzuekin identifikatzeko, eta gero nik, eta autokritika bat eginez, nik uste dut erakunde abertzaleak nazio kontzentzioa eta euskalduntasuna aurragoa den eremuetan egiten dugun inbertsioa eskasa dela. Esango nuke, bada, exageratuta, guk Nafarroko Herribera ja galdutzat ematen degula, o batzuk ematen dutena, eta Zuberoa ezin da izan Moskortzen garenean abesten dugun erreferentzia mitiko bat. Esan egin, o inbertitzen dugu. Ez bakarrik. Ez bakarrik. Esan egin, baina erakundea bertzaleok ahal ditugun baliabide guztia jartzen egia lurralde osoan. Ze lurraldea okupatu behar da, ez Israeldarra bezala, baina lurraldea okupatu behar da. Eta okupaziori gabe ez dago zean. Urti pixkat. Miren. Zenik bandator, Xabik esan ditun gauza, esango nuke ja guztiekin. Bi mila eta lauko estatutu berriaz, zer esango dizuet ba. Eta 2008ko kontsultalegiaz, zer esango dizuet ba. Eta nik ez dakit horrekin traumatizatuta gauden ala ez gauden, baina jarraitu egin beharko da eta ekin, baina egia esan Europan aparteko sorpresarik espaldin badago, ez da egite egunen baten katalanei zer erantzun etorriko zaien, baina Espainiarekin orain jai daukagu. Hor jarrera ez da bat ere aldatzen, orduan zu saiatzen zara, ba, elkarrizketa ez da gizerre egiten, baina katalanek saiatu dira, eseri dira maian. Ibarretxik esatezu, bestaldean auki bat utxi baldin badago, berdin dio norbait eseri eta ba, egonda ere, hori utxi baldin badago, eta alde zaurretik baldin bada, hau ez da posible, honetaz ezin da hitz egin, da gizer, orduan, egia da, nazio sentimentu hori zabaldu behar da, baina zuk, ni guztiz bandator zuk esan duzunaren bidetik, jendea konbentzitzeko nik uste dut kalitatezko hezkuntzarekin, kalitatezko osasun zerbitzuarekin, ikerketan eta ikerkuntzan eta garapenean eta inbertituta jenteak ikusten baldin badu, orain zorioneko ordenagailu kuantikoa dela eta ez dela horrelako irudiak proiektatzen ditugu neurrian, nik uste dut jentea ilusiona daitekela, ze, pentsatzen duzu, bueno, zehozeatik erabakiko zuten ona etortzea.
hemen ikusten dutelako badagola halako azpiegitura edo badagoela zuntzak eta euna eta guztia horretan aurrera egiteko. Nik uste horrelakoak landu beharko ditugu elkarlanean, erakundeen arteko elkarlanean, baina pentsatzea erreferendum bat pausoak eman beharko ditugu, gauza txikiak lortzeko alegina egin beharko dugu, baina oraingoz behintzat iruditzen zait horrela horrek ez du esan nahi eskatzen jarraitu behar ez dugunik, erreibindikazioan etxi behar dugunik, ze autako baten, bueno, Jerikon ere arresiak alako baten erori omen ziren, ezta? Baina oraingoz egia esan ni horretan oso esan nahi dut herri honek gaurko erronkei aurre egin behar baldin badie, eta erronkak ez dira bakarrik Europa mailakoak, erronka global hoiei aurre egin behar baldin badie, eta erronka hoiek guri ere zer gertatzen ari den gure urtegiekin, euri gutxiago zer egin behar dugu, zen neurri hartu behar dugu, gaz isuriak alde neurrian murrizteko eta beste 11 gauza egiteko, hoietan elkartu eta neurri jakinak hartu behar ditugu. Orduan uste dut bide batetik aurrera egiteko alegin horrek ez duela oztopo izan behar eguneroko bizitzan nun gaude eta zer da gainera etorri zaiguna, ez datorkiguna, etorri zaiguna eta gizartea nola aldatu zaigu eta gizartea nola aktibatu behar dugu eta nola lortu behar dugu 21. mendean euskal nortasuna edo euskal nazio bat badagoela senti dezaten eta nazio horretako kide direla senti dezaten hor zer da aktibatu behar duguna. Estrategia eta bizioa, pauso, bueno, txikiak esaten dugu, hitz hori erabiltzen dugu, ez dakit nik, beste hitzik esote dagoen, lorpena den hori, naiz eta ez izan helburu finalista handia, txiki-txiki ere ez direlako, baino nola sartu saski honetan, Urko, oie guztiak. Bai, bueno, aipatu da, traumatizatua gaudela. Ni batzutan harritzen naiz euskalduna daukagun gaitasuna traumatizatuak izateko gutxi pasatu izan bagenu bezala, ez? Ba, kostatu egiten zaigu ulertzea daukagun arerioa nolakoa dan. Eta ben eta berriro egin dugu, eta kolare kosta egiten zaigu ulertzea, ba, izugarria dela. Eta nahiko inozoa gara, ateratzen gara pentsatzen, ba, txindoki gotzea dela, benetan Everesta igotzea denean. Eta horrek zer eskatzen du, nik uste, eta nik azkenean guzti hauek ikasgaiak izan behar dira. Nik uste autogobernuarekin pasatu zenak eta besteak eta Kataluniakoak erakusten diguna dela, gure helburua lortzeko beharrezkoa den indarra oso handia dela. Eta indar hori lehenbizi eraiki egin behar dela. Eta eraiki behar da gure etxean. Eta eraiki behar da, nik uste, aipatzen zen bezala, xabi bizen zutan. Batetik zabaldu egin behar dugu soberanismoa, perspektiba berritan, herritar gehiago gehitu behar ditugu, baina baita ere sakondu egin behar dugu. Ozen, soberanismo batek bakarrik planteatzen duna ongizatean tabar, ba, hori bain baukazu Londres aurrean balio dizu, Eskoziarrak izanta. Baina Espainiak izan testa nahikoa, baina eukio berituzu sustrai sakona. Ozen, lehenengo dan batekoan beste da lurrera zoaz. Orduan, daukagu lanketa bikoitz hori egitea, eta nik uste hori batzutan ere, ez dakit, daukaga sensazioa bertzeleo nahiko pendularra gerala, eta bapatean, ba, bai, ongizatean, bai, baina sustrai sendoak, bestela ez digu balio ere. Orduan, hor daukagu lana handia egiteko, eta nik uste, bueno, eta gero bestea, bizioa, nidokan sensazioa ere euskaldunak, misioetan, hobeagoa gerala bizioetan, baina hau da, gauza zehatzak jarri guri. Egin behar dugu kooperatiba bat, egin behar dugu ikastola bat, egin behar dugu egunkari bat. Orduan, misioak jarretzen baditugu eta erronka tangibleak, ba igual filosofoak ez gara gu osoan. Nik uste, bihago behar ditugula olako erronka jarri, eta erronken aurrean erantzun, baina izan behar dian asko, noski tamainakoak, ez? Ba ez ezagun beti zapetako bat hartu erantzun bezala, baina izan behar dian erronka batzuk non lorgarria diran, eta ikusgarria diran, eta antzeman ditzakegun. Nik uste, gure izaratik ere ikasi behar dagula. Eskuekin pentsatzen dugu askotan ez da, eta hori ere oso ondo dagoen dute, nora soazen baldin badakizu edozein bide izan daiteke egokita hortxe galtzea ere aukeran. Bukatzen ari gara, ez dakit ez
altxatu bat duzuen eskua ez dut ikusi, oraindik ere aukera, baina bueno, azkenengo ronda bizkor bat eskatu nahi dizuet, eta honekin amaituko genuke ze trauma aipatu duzu, eta psikologoak beti esaten dizu ez da, trauma egoera baten aurrean, zure buruari nola hitz egiten diozun oso garrantzitsua dela. Eta esango nuke batzutan ezkarrela bat ere eskerronekoak izaten gure buruarekin. Nola hitz egiten diogun gure buruari. Ze narratiba osatzen dugun aldala elkarrekin. Ze hortaz, bueno, lujo horretatik elkarrekin ez egoteko, edo batasuna ez lantzeko lujo hori ez dagokigun ideiarekin gelditzen naiz. Nola badago aukerarik zuntz desberdinak aipatu ditugu, saskia partekatzeko modukoa egiteko, nola egin daiteke narratiba hori? Zer egin dezakegu gure buruari beste aldarte batetik hitz egiteko, helburu hori hartuta? Beti, rondatxo labur bat egingo dugu eta... Gustatu zait nola lotu dezun narratiba gure buruari hitz egitearekin, ez? Zen azkenean uste dut hori dela, ez? Herri narratiba bat edo kontakizun bat hori izan beharko litzake. Gure buruari zer kontatzen diogun, izan garenaz, gertatzen zaigunaz, izan nahiko genukenaz, ez? Ze kontatzen diogun gure buruari. Eta ez dakit ez zote dugun askotan kontakizunera edo, ez? Errelatoari buruzko eztabaidetan askotan iraganera begira ez zote gabiltzan. Eta iraganaz egiten ditugun irakurketetan, oso maiz lehiatik, ez? Nor izan den irabazle edo galtzaile, noren errua, nor zeukan arrazoia. Bueno, pixkat gako hietan, ez? Ez zote geran erortzen. Eta ez zote genuken narratiba, iraganera begira ikaspenetatik ikasiz, baino etorkizunera proiektatzeko eraiki beharko, ez? Hori litzake gure ustez, ez? Etorkizunerako diskurtso positibo bat edo konstruktibo bat edo ilusionagarria aldala egitea. Eta hortan, egia esan pentsatzen dugu, gutako bakoitzak denok daukagula zer esana, azkenean kontakizuna egunero eta alor guztietatik eraikitzen degula. Hemen ditugun fundazioetan ere ikusten dugu potentzial izugarria. Azkenean zuek etengabe zabiltzatelako, analisi eta prospektiba ariketak egiten, eta ona litzakela, ez? Ezagutza guzti hori ere momenturen baten partekatzea, logika komun baten jartzea eta pixkat gakortan aurrera egitea. Gure esku bezala gure burua ez dugu ikusten bereziki narratiba sortzaile bezala. Bakoitzak egin dezakela esan da gero, ez zaigu iruditzen gure egiteko espreski hori denik, baina bai elkarlanerako espazioak eraikitzeko gaitasun bat erakutsi dugu azken urteotan, eta narratiba hori eraikitzeari begira ere, pres geundeke espazioiek errazteko eta sortzeko, ez? Eta hori esan da, narratiba ere iruditzen zaitez dela gure buruari kontatzen dioguna bakarrik. eta narratiba ekintzeetan ere badagola, ez? Eta duela gutxi adibidez, ez? Eskozian ikusi dugu ama keniarra eta aita pakistandarra daukan lehen ministro bat izendatu dutela, ez? Eta azken urteotan izugarrizko lana eginda, jatorri ezberdinetako herritarrak Eskoziaren independentziaren aldeko jarrera horretara eramateko, baina seguraski lehen ministroa, ez? Izendatu berri dutena izate horretan, egongo da sakoneko zentzu bat, hitz askok baino adierazgarritasun handiagoa izango duna herritar askorentzat, ez? Orduan, narratiba ere eraiki dezagun ekintzen bidez eta ekintza indartsuen bidez, narratiba ere indartsuagoa izango da. Eskerrik asko. Ez dakit. Nik uste dut bidean zenagur eskudari interpelazio ikutza ingo diot. Nire zeko gure esku dago, ez
dakit, bide bat jorratu du, bide amable bat. Ez bakarri gure esku dago, herri honek, amabilidadearen bideti saiatu da, ez? Espainia seduzitu, eta horrelako estrategiak, ez da? Eta nik uste, zapalkultza askapen paradigma o gakoak, ez zuen dana esplikatzen. Baina gauza batzuei buruz irakurketa sakona ematen du. Eta nago gako hori ere rekuperatu behar dagula. Gure narratiba berri bat osatzeko. Ez daude erabat zapaldurik. Lehen hasieran esan dut ez, beste herri batzu bezalakoa gara. Menperatzaileak ere bagara, baina menderatuak ere bagara. Eta orduan, gako hortatik nik uste gauza batzuk hartu behar ditugula. Eta amabilidadea ez di jolako ondo, Espainiarekin, esango nuke nik. Esango nuke, igual zarra egiten nahi naizelako, baina Laurogeiko hamarkadan estatuko plurinal nazio plori, osea, estatu plurinazionala hobeto digeritzen zala Espainia gaur egun baino. Osan, ez dut uste aurrera egin dugunik, urtan, ez da, Espainiak aurrera egin dugunik, urtan, gauza batzuk, zea, eta amabilidadearen mugak, bintzat kontuan hartu. Eta bestetik, ze, gure asko dago amable izan da, hau da, herri bat, nazio bagara, erabakitzeko eskubidea daukegu, zea, ez da, herritarron alaia da. Bai, baina, gure kontrariok, bazekiten zertarako erabaki nahi genuen. Horregatik ez digute uzten. Esan edo, behin urk hori egin nion, eta ni erabata doz nago, ez digute uzten, ez demokratikoa ez dalako, izak eta itorkizunean ez gau delakoa doz. Hori da. Eta bestea da, eta hau da eskakizun bat gure esku da hori. Ez da gizarekin identifikatzen da egoalde, gastronomiarekin, ez da egite, guna ziortean ezakiz zergeran, baina hori segure importantea dara. Gu izan gaitezke galdetzen duen herria. Konsultatu adan herria. Eta gure esku dauk egin zuen gauza bat ikaragarria. Nire ustez, askotan hitz egin dugu honetaz ez, iratikin mintzat hitz egin dugu. Gure esku dauk herri askotan artefakto konsultibo bat eratu zuen, eta artefaktori zeuken legedi bat, legedi bat, araudi bat, zeuken talde militante bat, zeuden kompromiso batzuk, eta artefakto horrekin jendeari edozin gauza da. Galdetu daiteke. Osa, hau da, eta ez da beharrezkoa azkeneko galdera egitea, baizik eta konsultaz konsulta, bere burua konsultatzen duen herri bat osatzen, jun. Ba gaur polideportu egori buruz, bihar ez dakizer, gero ez dakido, osakidetzako konsultorioa eta etzi ez dakizer. Hau da, edozen gauza, eta igual luzegi noa, baina duela 30 urte Ekuadorra jo nintzen, Amazonian galduta ibili nintzen lagun baten bila beste. Eta deskubritu nuen Ekuadorren 10 nazio zeudela gutxienez, bakoitza bere hizkuntzarekin. Eta horietako batzuk autodeterminazioa aldarrikatzen zuten. Da nik esan honen, hauek ere Ekuadorretik aldegin nahi dute. Eta ez da horrela, ez ziren republikatik banatu nahi. Eta orduan, zergatik esaten zuten autodeterminazioa. Bueno, ba, Amazoniaren bihotzean dauden nazio batzuk, sekulako arazoa dute, madereroak sartzen dielako, petrolio, kompainia amerikarrak handaudelako, eta petrolioarekin dana suntzitzen dute, errekatik hasita, errekari gabe ez dago bizitzarik. Eta orduan, autodeterminazio eskubidearekin zer eskatzen zuten. Esaten zuten, beraien, herrialde originari bat ziela, eta beraien, burujabe izan behar ziela, nola bizi nahi zuten eta natura nola ustiatu nahi zuten erabakitzeko. Ez Ekuadorretik alde egiteko. Hori igual egunen baten ere bai. Baina autodeterminazioa lotzen zuten, beraien bizi baldintzei, beraien erronka ekologiko, lurraldekoak, eguneroko bizitzarenak, ez da? Eta nerezako hor, gure esku dago, egin zuen, ariketa hori, eta nik ikusen nuen bizi nahi zen herrian. Jendea, triste gelditu zen parte hartze gutxi egon zalako, baina ezke, eraiki duguna ez da parte hartze masiborako, lehenengo egunean parte hartze masibo bat eukiko duen zerbait, baizik eta edozein gauza konsultatzeko. Eta horri,
bere burua konsultatzen duen herri bat, herri oso potentea izan daiteke denboran, ez? Bide batean. Mm-hmm. Barkatu, beste luzatzea. Eskerrik asko, Xabi. Miren. Ez, guztiz bat nator, Xabi, izan duen herrekin, holako konsulta txikiak egitea eta hori oso emankorra izan liteke. Ondiaren bidean, Ah, bai, ez dut esan horretan gelditzeko. Eta Pilik esan duenarekin, zuntzak hartu eta saskia eta irudi bat etorri zait, aspaldikoa, Sutondoan inguruan eseri, eta familian edo hartazuriketan edo olako lanetan aritzen zianean edo Donostian kaian sarea konpontzenan malen esan deguna. Elkartu, hitz egin, gaiak behar bada, ez dakit bizioa, baina gai konkretuak, problema konkretuak, nazio ikuspegitik honi nola erantzungo diogu, ze estrategia erabili dezakegu, zer egin dezakegu, nik hortik ikusten dut bide bakarra. Elkarrekin, batasunetik. Eta izketan, eskerrek asko miren. Bai, ez dago, baina nik unbarra daukate gazkin hartu dut. Narratiba berriarena, nina dos nago, baina nik matizatu ingo nuke. Narratibak berritu egin behar ditugu, baina ez berriak. Herriek ez dituzte narratiba bat batean eraikitzen. Narratiba bera, dira, beraien ibilbidearen ondorioa izaten dira. Badago esaldi bat ingeles izaten dena, kontuz bainerak ura aldatzeakoan ez bota ume txikia urzikinarekin. Narratibak berritu egin behar dira, baina narratiba hori badaukate arrazoi bat. Eta badaukate bere ibilbidea. Eta nik uste egin behar duguna dela berritu. Askotan ere, hontan ere bai gira nahiko pendularrak, ez? Daukagu, historia bat daukagu, zapalkuntza historia bat daukagu, eta askatasun ibilbide bat. Ez gara eritxio da maira eraino, baina hori da. Eta hori da gure narratiba. Gure narratiba da askatasun ibilbide hori. Bagoaz. Bagoaz, noiz itxiko gana ez dakigu. Baina orduan, nik horretan kontu zibiliko nintzen. Eta anedota bezala, nire daukat txibatu bat interneten jasotzen dituela munduan bazkeri buruz atzatzen dian berriak mundu guztian. Bueno, orain da urte batzuk bask notizia guztia zian bask terrorism. Mm-hmm. Azkeneko urteetan gehien atatzen azkeneko urte hontan gehien atatzen zaiten notizia da bask cheesecake. Cheesecake. No, hombre. Bai. Ordu, Donostia cheesecake. Bask. Pasatu gera, bueno, ez? Zertaz gera ezagunak, ba orain gazta zertaz. Bai, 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 hori ala da. Ba, bueno, gutxienez gazta tartaren rezetaz hitz egitea, aipatzen zenuen, eza, etxeko sutondoaren inguruan beste izpide batzuk hartuta. Gauza elementu asko utzi dituzue, elkarrekin lotzekoak eta hausnarketa ere ehuntzekoa. Itxasargia piztuta aurrera begiratzea da gakoa. Itxasargiak askotan erabiltzen dira komunikazioaren metafora gisa. Itxasargiak benetan bere lana egin dezan, emititu behar duen kodea hartzaileak eta igorleak ezagutu egin behar duelako. Tan ikuste dut oso egoki dela ere gaur eskaini dizkigutzuen argi printza hoien guztiak ere ulertzeko. Mila esker hemen izan zaretelako gurekin badera eta eskerrik asko zuei benetan argi egiten laguntzeagatik. Mila esker.